Kaixo, Aitor, Maria eta Kepa gara. Historiaren inguruko blog bat egin dugu eta bertan hurrengo atal desberdinak landuko ditugu. Alde batetik, antzinako erregimena aztertuko dugu. Gero, horren barruan, sarrera, ezaugarriak eta antzinako erregimenaren krisia aztertuko dugu. Gero, Azterketa txiki bat dago egiteko. Gogoratu gemela irekia egon behar dela hau egiteko. Ondoren, iraultza garrantzitsuenak aipatuko ditugu eta YouTubeko bi bideo ere jarrita daude. Hemen bi iraultza ditugu, lehenengoa Frantziar iraultza da, 1789koa, eta bestea hemen ere mapa kontzeptual bat daukagu, non Frantziar iraultzaren ezaugarriak ikusi ditzazkegun, eta gero Ameriketako Estatu Batuetako independentzia gerrari buruzko infograma bat daukagu, eta bertan ondorio nagusiak aztertzen dira. Azkenik azterketa bat daukagu, Mariak esan bezala gemelian sartuta egon behar gara hau egiteko. Eta azkenik kontuan izan, gehigarri moduan Pinterest dagoela eta nahi izan ez gero blogaren erabilgarritasuna bozkatu ahal dezute edo.